Gaurko bigarrengo platera, gozo kontua, ez da? Bai, hor gauza berezi bada. Izena bakarrik izan zazu? Izan du horriko basoa, horri gure jatetxeen izenaren aparte da, Itxasondaon adisti baten izena da. Beira. Eta, bueno... Eta horrekin pentsatuta, basorrekin pentsatuta... Omenaldi txiki bat ditu nahi, eskain asko tortzea basoa bizitatzea, eta gero bitarrez guri tortzea, eta, bueno... Ni pentsatzen emango dezula itxuraz gauza bat, baina beste gauza bat nahi du izan. Hori da. Ezta? Hori da. Osagaiak izango izkizuet. Merengia egiteko, arrautzaren txuringoak, mugurdiaren hautza eta azukrea. Beste osagaiak, lurra adierazteko bizkotxoa, arrautzaren txuringoak, arrautza gorringoak, pistatxoa, azukrea, irina eta kolorante berdea. Osagaiak izan ditut. Hazingo gea martxan. Bueno, lehenengo ingo duena da, merengeekin ingo ditu perretxiko batzuk. Saiatuko gara mintzat. Orduan egin behar dira... Ez da gutxi saiatzia. Zuringo batzuk montatu egin behar dira, azukre pixkat. Botatzen azukre pixkat, poliki. Hortzen? Bai. Pixkanaka. Aizu gauza bat, basuak zer daka? Zarrera bezala leku batetik zartu behar da, eta gero itxile bezala da? Ez da, baso itxi bat, bakarrikan... Zarrera da, hor bezatzez rekorridu bat horrela... Hori da, daukazu aparkamentu bat, informazioko leku bat, eta gero dauka, hori... Barruan libre ibiltzen zea. Bidetxo bat bezala, eta gaina oso ondo prestatuta dago, bai elbarri jentzako, bai mundu jentzako, eta bueno, zuaitzen izena jartzen ditu, bestia, eta bueno, eta gero gainera dauzkazu mai batzuk, eta parrillatxo batzuk, eta hori, egun pasajune da duzu, behindatzea hori. Bueno, bi aukera, norbeak eramanezko, ez da bezala baino bestela, bazuan sartu baino leheno, indartu nahi baldin bazua, amaiketako egin bertan, eta barruan sartu bazuan. Eta gero bueltan, bertan bazkaldu eta listo. Eta, etxia ez saldu berko dugu, ba? Hombre, jaro. Eta gero, beste aukera bat barruan baitaren. Hori da. Vale, honek montatu. Gorpultxika hartu behar du, forma mantetzeko. Vale. Ez dela ero ingo zen. Bai, nekatu bari matzea landu bizut azkenengo, Eman, pixka. Bai, ezke goitu ja tresnakin. Horrela ni bari jantza, mangan bilan ikoa bitartian. Zea, pasatzen da, ja oitu galaku elektrikoak egiten eza? Hoi da. Nik ez pentsa askotan gertatzen da, aziran bai indarra, baina ego zuten egiten dut profe. Arrankada fuertia eta gero... Bai, asko zer gehiago? Ja, pixka gehiago, ez da da egingo zeguta. Bueno, azkenengo pixka hori. Emate jo, nahi bazu, atzenengo emate jo, ja. Partituta. Ikusten zu, forma pixka eta hartzeula. Bai. Horren, postro honekin nintzen, imaginatu basuan sartu zea eta eman diozu kolore eta asmakizun bat, ezta? Hori da, hartu dut azkenean, da jarri dut baso pusketa bat plater batera. Hori da, gaurko honetan badakizue bukaera kasu honetan, gozu gaina, hau garbitze botako dugu betu. Hau, manga bat sartze dugu, bokila lixo batekin. Bai. Bai, honi bari mazu. Honekin laundu eta igual beto. Ba, honekin ja nahikoa. Seiteko, probeteko. Bai. Aki? Esten dugu. Eta, holatxe, guk gero hau itea labian deshidratatu. Guk deshidratorat ibiltze dugu, inbehar da 50 graduta, eta 24 ordu hobe. Ondo gogorra gelditzeko. Hortikan gora temperatura jarrizkio, guain ikusiko zute, botatziuna. Guain ingo deuna da txapela. Hoi da, lehen da izango deuna txapela. Eta hori da, menegekin horrela hartu, eta txapeltxuekin. Hori da. Gaur eskulanak egingo ditugu. Alde baltikan, txapela. Bai. Eta koloria emateko, ibiltze dugu... Mugurdiaren hautza. Hori da, hau da mugurdiak deshidratatuak, ja saltituzte. Hori da. Trituratu eta hautsian esaltzute ja nahi bazu. Bai. Eta hori. Bai, hautzen saltzen du baitaren, baina guk ikusi izan dugu hemen, ekarri izan dugu aparatua eta gure ikusleak badaki nola egiten dan. Hori da. Ege ikastu pixkanaka. Kola horian pixka jarri. Bai. Eta horrela gota pixka. Horrela ditu du, ja, txapela. Baten dio kolori eta zaporeare, bai? Bai, baitaren. Oan labia zartu behar da. Eta, bueno,
Ite ditu batzuk, pixat ezberdinak eritzeko baita ditizki jau, kutxaratekin hola, markatxo batzuk, tak, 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 vale. Bai. Horrela emateu, Eta? Horrela ematen du, Hori da, hau amanita muskari baten hori antolatzen du adibidez. Hori da. Eta hankak egiteko? Bai, ikusteko polita, baina gero jateko esaten dena kontu zibili behar da. Hori da, hola, pixkat, nahi dizun pixkat forma desberdinak emanez, Horrek izango zu gero? Hau izango litzake hanka gero. Hankak, bale, nola ez dakit bukaera, hori da. Esperretxuken hanka, eta hau jarriko genuke Bale, hori da. honela, eta sartuko genuke 24 orduz, 50 gradutan, deshidratatzen. Arki. Vale. Bai. Guain ningo dugu, goroldilua representatzen bizkotxo bat. Hori da, bai. Garbituko pixkat hau? Hori da, garbitu pixkat. Eta hori egiteko, egiten du baita ere bizkotxo berezi bat. Bai. Eta egiten duena da, txuringuak. Gogoratu guztioi, kantitateak ditugula apuntatuta interneten. Txorienen. Gorringuak. Hori da. Pistatxua. Pistatxuak. Azukria. Bai. Irina. Hori da. Eta botatzen jo betare kolorante berde pixkat, porque komeni zaigu hori goroldillo kolori hartzea, ez da pistatxuak ematen jo berdia, baina pixkat iluna bilditzea. Hori da. Vale. Eta oso gutxi behar da, pare bat anta, tak. Gero bain batitzen deunean ikusiko dugu ze kolore hartu duen, eta tristia baren baka beste pixka botako jo, baina gehiagi bota bestela oso hori da. Ez da politxa beltzen, ez du nahi eroi. Nik uste horrela nahi oso. Eta termobizian? Trituratu ondo. Bai. Importantia da ez gelditzea bate gurrumoik eta zer, masa oso homogenea lortzea, porque gero sartuko dugu sifoi batian, eta bestela ataskatu ditea, atatzeko gara ja. Erki da. Ze kolore politxa hartu duen. Ze kolore polita. Pixka bat dut nola askan, Gehiago ez botako. Oso jare bai, Atzenean pistatxua pistatxo berde oso goxua dira. Pistatxuek zuk zuritu dituzu o zurituta? Ja horrela saltituzte. Hau dena, mingaiotxo bat egin, ez dakit nun da bilde. Hemen. Hau, ez da honen mila altzabiltza? Bai. Sifonia barrura sartu. Bai. Koloria lortu dugu, tekstura behar ematen dio. Itxi. Eta? Karga sartu. Kasu honetan bi sartu txillo, supoia nahiz da txikila izan. Komeni zaigu asko montatzea testura ere goroldilua bezalago hartzeko. Eta hau, berezitasuna da honek mikroondasien egitea. Plastikozko baso batzutan jarriko dugu, eta mikroondasien sartzen dugu 45 segundu, eta listo. Eta listo? Sartzen dugu lehena. Bizkoitxo askarra, bango honetan? Bizkoitxo askarra. Inber duna da, plastikoiek pixkat zulatu, azpilan, guain ikusko zute gure izan batzukin, sortzean vaporia azpirikan erteltzeatikan. Hau, listo. Gozo, egun ikasi dituzu eskolan, o zuk zure mouz, o? Danetik pixkat, leku azotan hil nahiz lanian, eta... Ego pixkanaka, bakutzetik zerbait hartu eta guan etxian. Eta bitartean jarraitzet irakusten... Bai. Eta, beti... Eskatzu ikusi nion teknika berriak aurre hola xo nabiltza, eta bihar detzirako ere pixkalaga, Bai, egun izango zehose. Hori da. Hola, gure izakin korte hotxo batzuk eman, baina gozo gutxi. Hori da. Pare bat ingoitu, Eta guain, gutxi bete berda, Gutxi bera, ni baso bete neure jartutakat. Eta hemen goren jutxoko alda? Illa goren jutxatza, bai. Bueno, gutxi botat asko erten. Eta? Astu nahi.
eta guain beste bat. Bakizu, teknika guztiak ez izaten itxuriteko errexak, baina, bueno, gutxien zikasteko aldea, ondo. Eta guain hau, sartuko dugu. Hala, sartzit dugu. Hori da, eta guan 40 segunduan. 45 segunduan. Hori da, tak. Eta ja, altzatzen jutea, eta kuajatzen jutea, eta hartzen du esponja baten moduko testura. Eta 45 segunduan, esan zazu, ze kapazidade jatetxiak? 35 balagun, nahiko txikila da. Dara batean nola zartzen dira, batzutan nahiko zartzen da, ezta? Etxeko egilete du lan, eta, Behian taberna, eskaileria eta goian komedoria. Goian komedoria. Astegunean Behian tabernan da eguneko menu eta hori emate du. Eta astegunetan gehiago ja karta. Karta. Bada gizuen. Gu gaur kartako gauzakin gabiltza, ezta? Hori da. Gauza botanak kartan. Hori da, azian zehar menua eta astegunetan karta izango da. Hori da. Astegunean kartare jendea tortzatik mago, karta guztia ez izaten, baino beti gauza bat ez izaten. Pasada denbora? Pasada denbora, eta inalda? India, bai. Guau, ze azkar. Justen, nola jo dian, ja bereño zeuden, tak? 45 segundu bakarrikan, Eta guain, komeni da buruz bera gaina osten ustia. Horreztela pixuakin eroitea eta horrela hobeto mantentzea. Eta beste parte bat badakau. Badakau. Bagoaz bigarrengo partikin, guan hirugarrengo partia. Hirugarrengo partia, inbar dugu lurra adierazten goza bat. Hori da. Azkenian hau da, galleta masa bat. Bai. Esan dizuzuk, interneten badaudela errezetak, hor dago jarrita. Irina, almendra irina, irin normala. Almendra irina, mantekila eta kakau. Hori da. Kakao hautza, pixka bat. Eta dana masa bat itea, osten utzi, eta gordelik bai kamaran horrela, hona izan zezko, baita kongelatuta, eta gu iteuna da... Koloria kakauakin eman diozu. Hori da. Eta zaboria irina almendranakin. Irinakin. Baita iteuna da hau raiatu ite dugu, ja behin hotza daunean, pixka temperatura hartu eta ez da oso ongi ateako, baina no. Ondo ateko ez da? Aida ateako nahi. Eta labea sartze dugu. Zea, kurruskatzeko pixka. Hori da. Atzenean gelditzea, galleta da bezala, krujentia gelditzea, lurran koloriakin. Eta gu neguan da, perretxiko garaian da, ite dugu, menu mikologiko bat ite dugu. Eta plater guzti egite dugu perretxiko egin. Eta garai hortan jartze du posteo baita ere, eta mantekila bat atze dugu, trufa mantekila honei. Eta orduan emate jo, ja, benetako lur gusto bat emate jo. Hori, eta orduan elitzake postretan sartuko, orduan zarreretan? Postria da baita ere, baina ikutu berezi horrekin. Zemat ikutu, Hori, labea, 180 gradu, 10 minutu. Osea, gelditu arte, krujente gelditu arte, eta listo. Hori da, oso ondo. Postria montatzen hasiko gea. Base bezala isoskila jartze jo. Hori da. Ekartza da jazu. Eta ni bitartean lurra ateakoet. Hori da, ondo. Hemen labian dakauna. Zer nada helaua? Urrena. Urrekin egin dagoa? Bai, saiatu ega baita ere platenian sartzen. Lotura duena, basuakin, hori da. Bakarrik kentzen un produktu bagarra horatet ez dena da pistatxua, baina kolore berdia ez dela, indito probe batzu mentakin da horrela, baina oso fuerte gelditzen zen. Bai. Eta gehi izun da ordean. Baina ostera dana dia, orgi basuan egon lehizken gauzak, o dauden gauzak. Earkin. Eta gero, garaian arabera, loriak eta atatzen. Hori da, bai. Orduan, hau jartzen duna da, base bat iteko. Bai. Hau jartzen du azpilan, gero loriak eta gainean jartzen ditunean mantentzeko zutik. Ez dela eroite, ja. Berdin da, azkenean ze forma jarri, porque hori da, kostilua da, lurrare beti desberdin izatea, así que... Hori da, bai. Danak, dagazun inspirazioan arabera. Hori. Oain ingo dugu hau, dana zeakin tapatu. Pistatxosko bizkotxuakin, hau izango litzake, gololdillo esango bezala, teksturare alaxeaka. Bai. Hori oso lograuta da, Oso lograuta da, eta ikusi zu. Esponja bezala ematen du, ez? Esponja bezala egitea. Oso infrutu lehorrekin dilik teknika. Teknika. Bai, eta ikusi zu, gero sifoi bat berde zuer, baina sifoi bat izan ezkio, gero mikroonda ziren, tita batien, segiten ditu. Oin komeni seguna da, aldan tapatuen hautzi dena, ez ikusteko helaua bellen.
Nik garai batean juten nintzen, honen bila, zea, gabonetan jaiotza jartzeko. Hori da, badakizu, bizkotxoekin igual inberko da buru mortia. Bai, porque ya estaba hartzik zen. Hori da. Basuan, así que... Ditu, ez daukera bat. Vale, hola jartze dugu. Buen, botako jau, lurra. Lurra, nik atea, zu izuzkinen bitartean, jutzean bitartean, bale? Hori, atea zu. Eta, gertitzea, behin dagoan, gaieta krujiente bat izango balitu bezala. Eta, hau jartze dugu, bueltan lurra izango balitu bezala. Hori da. Arki? Basuan. Hori da. Eta guain hasiko gara jartzen, loriak. Udaberria dator. Hori da, udaberria dator. Oan bitartien hori xenengo zen, triste, baina oan udaberrian gaude, eta bitu, bizkata egia sortzen. Eta garaidan, lore batzuk obestik izatitu. Hori da, hau adibidez, hau mentala. Bai, usailaren tankera, hartzen zaio zituen. Tak, horrela jarriko jo. Jarriko jo, pare bat. Kostoa txikila, baina usaila badu, Bai. Bai. Fresko dago. Bai, garro izan moztu gerria dira. Hor, jatetxean barko txiki badakat eta horako lore txo batzu eta aromatik batzu azal, eta handik hartu gerria dira. Hau, hemen jarriko dugu? Ez da, makurtu berrikan, bertan etortzena. Hau edia, baita ere, erromerua loretan dago, gure etxeko erromerua, eta etxeko erromerua loriak. Oso politia dira, eta gaina oso goxua dira. Eta hori da, bakitzaren inspirazioen arabera, jartzen dira batea, bestea. Beste bat baita ere. Erramu orduan dago loretan. Bai, erramua loretan dago. Hori da. Eta hauek dira biola, loretxo batzuk, eta jatekoa dira, kolore pixkote bateko. Hauek ere etxeko balkoian, no ez? Hauek bai, Hemen da ondana, frambuesak enduta, beste guztia, gure txoko. Eta garaian jartzitu marrubi silvestriak, holako variedade bat lortu dut, hola txiki bat dituna, eta normalian are jartzen dugu, gaur guandikan estia hasi, eta horretik frambuesak jarri ditut, baina bestela marrubi silvestriak jartzen zio. Eta orain gure zelaian daude, zeak, ostaizkak, hori margarita. Margarita. Bai, hori da. Eta jatia bat daude margaritak. Ez dakit ez. Ez nik plateretan egile zen behin ez dut ikusi, Hori gehiago izango da ostroa kendu, bestia kendu, eta holoko jokurako, ez da? Hola, txokatzki jo. Hau edia, txokolatiak egindako makiltxo batzuk, hauek saltze jabaitari horrela, eta hauek erosila dira. Eta, jartzitu, adartxo batzu izango aldia bezala. Kilo lau. Eta, jarriko ditugu. Hemen imaginazio gora dago, Homesitak? Bai. Buelta asko manda da. Hori izan behizun. Etzan, hola, lehenengoan atea. Hori da. Denbora xintea gintza, buelta Amezetan honekin pentsatu izan zu hori jarriko dio, bestia jarriko diot, ez? Eta bain falta zaizkigu, lehortzen dauden perretxukoak. Hori da. Hor egon gehiago. Hau listo. Hori listo, ez? Hori ja lehortuta egon gehiago, eta egon gehiago... Bai, 50 gradutan da bagarrikan humeda galtzeko eta testura lortzeko, ez? Eta gaina 50 gradutian gora jarrizkio, frambuesa koloria galdu diteu. Orduan ilundu ditea, eta orduan inberatuko. Eta dite joguna da, kutsillo batekin, zulotxo txiki bati, eta tak. Honekin ez altzea apuntatu lehiaketa batea. Ez, nahiz apuntatu nioen ez. Ba... Eta, tak, jartze du bat hor, eta adibidez, hau beste bat. Hau, jarriko dugu, pixka kontrastiteko, hau txikixio bat. Aizu, ba... Ea, animatzen zean? Bai, igual, aukera aldi mago, bai, igual, hori da. Hori da. Eta hemen beste bat, adibidez, eta holaxe. Biki nahiko? Nahi bat, hirugarrena jarriko. Hirugarrena jartzazu. Hori da. Eske, hain originala iruditzen zat. Horriko basa junda, hainbeste perretxu beste bilatzen, Bueno, guanaziko dira, guantxe bat, lehortzen atzitzen da pixka lurra eta, Ba, ja, hasi dira. Bai, hori da. Ingo dugu, Egun hobetako batean benetakoak ingo ditugu, ezta? Benetako ingo ditugu, eta gaina oso iruditzen ingo dugu, oso perretxiko berezia, guain atatzen eta garaiunta. Guantxe, no. Hau adibidez? Ba, inguru hori dana perretxiko inmundua... Guk asko lantze dugun gauza da. Hori da. Esaten duzu egun hobetako batean,
Gogoratu, benetako perretxikoak egingo ditula, erabiliko ditula, ezta? Hirugarrena jarrita. Baina fantasia ere guri asko gustatzen zago, ezta? Gaurkoa fantasia. Fantasia. Hori da. Ba, beraz, polita. Eta pentsatu, hemen dauden gauza guztiak diala jatekoak. Eta berehala daztatuko dut. Gure xefaren azken ukituak. Berengezko perretxikoak egiteko, arrautza txuringoak arrotu, azukria gehituz. Forma eman eta mugurdi hautza gainetik bota. Labean sartu. Bizkotxoa egiteko, pistatxo berde zurituak, arrautza gorringoak, arrautza txuringoak, irina, azukrea, kolorante berdea, guztiak nahaztu eta mikroinean sartu. Txokolate galleta laminatu eta labean sartu kurruzkatzeko. Aurkezterako, ur izozkia azpian ipini. Bizkotxo berde zatiak gainean. Txokolate galleta kurruzkatua inguruan. Menda eta lore desberdinekin apaindu. Eta merengezko perretxikoak gainean ipini.